abrazo bai. Gurekin hontzat konpartitu dute lehenago, eta datozen guztioi ere eskerrik asko, tratuagatik. Taldeen bizira aukenerako hain importantea da materia delikado banantzeagatik ere bai. Apazuek, hartu izate, bideo nahi izan, txakarari ere bai, eta nahi ere bai. Musikak salatuko gaitu, ez zer. Segi bidea, aztean. Urren arte, ekipo, aio! Cerca, equipo.